Bueno, eta iritsi gara azken bideora. Gogoratu, datu orokorrak bete ditugula, justifikazioa, testuingurua, abiapuntua eta bar, metodologia ere bai, iduari buruz, garapen jasangarrirako helburuak, printzipio metodologikoak. Orain arte ez dute zer ez aipatu, baina agian hemen printzipio metodologikoetan ere bai jarritzazkegu kalifikazio irizpideak, hau da, zer egin beharko ikasle batek kompetentzia espezifikoren bat suspenditzen baldin badu, edo gaia osoa suspenditzen baldin badu zer egin beharko dugun berreskuratzeko, nola kalifikatuko dugun, bueno, pues nik hemen egia da modu xumean jarri dut orain arte, baina printzipio honetan igual finkatu beharko genituzke baita ere kalifikazio irizpideak eta hori hemen behan genituenak orain arte. Metodologia, antolakuntza, hasierako fasea, eta bueno, hori ere hemen ipintzea ez legoke aizki. Vale, bueltatzen ez honetara, metodologia, hemen konfiguratu dugu gure ikasgaia, ze kompetentziak edo ebaluazio irizpidea landuko genituzke, gauza beran jarrezko jakintzarekin, eta sortu dugu ja jarduera sekuentzia. Vale, orain jarduera bakoitzeko sistemak sortuko du dokumentu bat, orri bat, non inprimatu dezakegu orri hori eta gero eraman dezakegula klasera edo saio edo jarduera dena daukagun prest. Vale, guazen arira, zen hau lusatzen ari da gehiegi. Zer egin beharko dugu? Beti bezala, etorri beharko dugu tresna botoi honetara, eta orain honetan joango gara 3. aukerara. Jardueren orriak prestatzera. Zuzenean ematen diogu, eta gogoratu nire kasuan 10 saiotarako aurreikusi zegoen eta 16 jarduera daudela. Vale, fija zaitezte mes honetan. Konfirmatu mesedez, da abisu bat, ez urduritu. Zer jartzen du? Jardueraren bat ez dago lotuta ebaluazio irizpide edota oinarrizko jakintza batekin. Jarduera horriak sortu nahi dituzu? Adibidez, kasu honetan, bi jarduera hauek ez dutela ebaluazio irizpiderik, baina eski horrela da. Bakarrik da azaltzeko gauzatxo bat eta horretan ez dugu ezer ez ebaluatuko. Bakarrik galdetzen digu. Horrela da edo izan duzu akatsaren bat. Horrela da, ematen diogu baietzari eta jarraitzen du bere magia egiten. Beti bezala. Bukatu arte, ez itxi ezerrez, ez aldatu ezerrez, mesedez. Vale, 16 jarduera nituenez, 16 horri sortuko ditu. Vale, hau kostatzen zaio pixka bat. Polikiago joaten da, orduan hemen eteten dut pixka bat, eta itxarongo dugu 16 sortu arte. Momentuz, 3 sortu ditu. Guazen itxoitera. Beno, eta hemen ditugu ja 16 jarduerak, eta hemen agertzen da betiko abisua, jarduera prest daudela, onartzen dugu, eta guazen ikustera zer dago horri bakoitzean. Orduan, joango naiz lehendabiziko jarduerara, hemen daukagu lehendabiziko jarduera, eta zer jartzen da, bueno, ze fasekoa den jarduera hau. Zein den jarduera honen izena edo ataz honen izena. Bueno, asuntoa da hemen kopiatu dela nik dena. Ahotsa eta kantua gai berriarekin hasiko gara, eta aurkezpen honetako ahozko adierazpena eta ahozko hauskuntza aparatuak ikusiko ditugu. Vale. Hau, hemen ezin dute editatu, ikusten duzuen bezalaxe, klikatzen baldin badut ateratzen dela formula bat, ez gara horretan sartuko, baina bai deskribapenean. Deskribapenean egin dezakedana da, etortzen naiz honetara, nire lehendabiziko jarduera honetara, neukana, eta hemen hau kopiatzen baldin badut, hemen bai deskribapenean, hemen deskribapenean, klikatzen baldin badut bai, ikusten duzu hemen idatzi duela ja deskribapena, ez dela oso ondo ikusten, abisatuko diot Robertori hau aldatu beharko duela, akatxikiren badauka, baina konponbide erresa dauka. Ondo ikusteko zer egin behar dugu, klikatu beharko dugu gelaska honetan, eta eman behar diogu honi. Ajuste eta aukeratu beharko dugu erdikoa, buelta ematen duen geziarena. Vale, horrela ze ikusten dugu, eta orain aukeratzen baldin baditugu gelaska guzti hauek, ematen diogu kombinatzeari, eta orain ja ikusten da ondo. Zer lortzen dut nik honekin? Pues adibidez, nik hemen ja jarrita ditut ze loturak erabiliko ditut. Pues kantua, hau azkenean da model bat.
ahozko adierazpena eta hori da Moodle horretan dagoen pretzi aurkezpen bat. Orduan ja hori daukat. Zer gehiago daukat? Ze arlokoa den, musika. Kompetentzia espezifikorik ez, ebaluazio irizpiderik ez, zergatik zen, jarduera hau ez da ebalagarria, baino ze oinarrizko jakintzak landuko ditudan, hauek dira. Vale? Zer gehiago daukat hemen? Antolaketa, ikarlen taldekatzea. Banaka, bikoteka eta talde txikitan, bueno, pues hemen ezabatu dezakegu soberan daukaguna, pues nik hau egingo dut, guztia batera, ikasgela talde bezala, ezabatzen ditut. Ze baliabideak erabiliko ditudan? Bueno, pues baliabidea ja hemen goian ipinita ditut, hemen jarri detzazkete ere bai, edo bakarrik jarri dezaket. Pues baliabide digitalak. Grafikoak eta ikonikoak ez. Web baliabideak izan daiteke web baliabide bat. Ikusentzunezkoak baita ere hor sartuta daude aurkezpenean. Errealitate virtuala ez, adimen artifiziala ez, bestelakoak ez, orduan hemendik ezabatzen ditut, erabiliko ez ditudanak. Orduan, pasadiz, pues, azkenean esaten du, web baliabideak eta ikusentzunezkoak. Espazioaren antolaketa, non egongo gara? Pues, kasu honetan, ikasgela baino, hemen nola hau da musika gela, orduan hemen jarri dezaket, ikasgela, eta parentesien artean, musika gela. Vale. Ezoikoak edo kanpokoa, vale, pues a ver, joaten baldin bagara beste txango batera edo jarduera hau da horti baldin badoa edo etortzen da islariren bat esateko ez dakiz zer, bueno, pues orduan hemen zerbait markatu beharko genuke. Bestela guztia, utxik. Vale. Irakasleen antolakuntza. Hemen, hau bereziki lotuta dago bi irakasle baino gehiago sartuta baldin badaude barruan. Hau da, bakoitzak nolako antolakuntza egiten duen, edo irakaskuntza baldin badago, eta hori, kasu honetan, ez dago ezerrez, bakarri nago, ez dut ezerraz markatzen. Eta hemen detxe daukagu ja bukatzeko ebaluatzeko erramientak eta ebaluatzeko tresnak, ebidentziak. Gogorarazten dizuet, jarduera hau ezen ebalagarria. Beraz, hemen ez dut ezerrez jarri behar. Bale, orduan. Etortzen naiz beste bat, ebalagarria izan daitekena. Pues adibidez. Hementxe daukat 6. Bale, pues guazen hori egitera. Orduan, etortzen naiz 6. jarduerara. Barkatu, pasatu naiz de frenada. 7. Eta hementxe daukat 6. Vale. Ahotsa eta kantu eta kantua gaiaren azterketa. Vale, pues hauxe bera izan daiteke esan nahia. Vale, ahotsa eta kantuaren gaiaren azterketa. Pues etortzen naiz berriro honetara, deskribapenean idazten dut, Ctrl V eta lehen bezalaxe. Ateratzen dau, orduan markatzen diot horrelase erdikoari, eta hemen elkartzen ditut gelaska guztiak, eta horren ja ondo ikusten da. Badaukat, Moodleen sarbidea, eta azterketa nire kasuan da galdetegi bat. Vale. Arloa, hemen esaten du ze kompetentzia lantzen du da, 2. eta ze ebaluazio irizpideak galdetegi honekin, 2.1 eta 2.2. Vale. Ikaren taldekatzea, hau, egingo dute, banaka bakoitzak egin beharko du, berea. Vale. Ze baliabideak erabiliko ditut? Pues kasu honetan galdetegi bat denez Moodleen bitartez, hau izango da galdetegi digital bat. Espazioen antolaketa? Pues hau egin dezakegu edozein tokitan, baino lehen esan dizuan bezalaxe, hau egingo dugut musika gelan. Orduan, lehen bezalaxe, musika gela. Vale. Hemen badauka beste zerbait ezoikoa? Ez, markatu. Markatu behar ditut hemen guztiak, eta ezabatu behar ditut. Vale, beste lau ateratzen da. Irakasleen antolakuntzan, hemen ere bai ezerrez, baina orain bai. Ebalatzeko erramientak. Vale. Ebalatzeko erramientak, hemen daukat, errubrika azterketa txantilloia, pues orduan hemen daukat galdetegiaren lotura, orduan etortzen naiz honetara, hemen ebalatzeko erramientan, hemen klikatzen dut hori, eta tresna
edo evidentziak ekoizpena zen izango da. Galdetegi bat erantzun beharko dute. Hori da, hemen, kasu honetan, jarduera honen ekoizpena. Etortzen ez honetara, eta hemen idazten dut, ekoizpena bat dela. Bale, eta jazta. Bale, horrelase, geldituko zitzaizkidan horren beste saio edo jarduera definitzeko. Ze abantaila dauka honek? Nik ematen baldin baiot orain, honi, deskargatzeari PDF formatuan, horrelase euki dezaket 16 orriak, jarduera bakoitzeko orri bat, eta eraman dezaket klasera. Edo etortzen baldin bada, ordezkoren bat esaten dugu, begirazazu gaudeia, 5. jardueran etortzen da dokumentu honetara, eta hau da tokatzen zaidana. Eta hause da dena.